Gaurkoan, bigarren mailatik gorako ekuazioak nola ebazten diren ikasiko dugu. Zer dira edo zein dira bigarren mailatik gorako ekuazioak? Ekuazioa osatzen duen polinomioaren maila bi baino handiagoa denean, bigarren mailatik gorako ekuazio baten aurrean gaudela esango genuke. Adibidez, x ber lau, ken bost x ber hiru, gehi bost x ber bi, gehi bost x ken 6 berdin 0, ekuazio bat da. Ekuazioa osatzen duen polinomioa honako hau da. Eta polinomio honen maila, monomiorik altuenak determinatzen du polinomioaren maila, beraz, lau da. Horrek zer esan nahi du? Laugarren mailako polinomio batez osatutako ekuazioa denez, laugarren mailako ekuazio baten aurrean egongo ginateke. Bigarren mailatik gorako ekuazioak ebazteko, beti honako pauso hauek jarraitu beharko ditugu. Lehenik, ekuazioa osatzen duen polinomioa faktorizatu behar dugu. Horretarako, kanalean dagoeneko eskuragarri daukazuen polinomioen faktorizazio bideoan ikusiko zenuten moduan, lehenik ikusi beharko dugu ea biderkagai komunik baduen, ondoren ea identitate nabari bat den, eta hauekin faktorizatu ezin diren polinomioen kasuan, Ruffiniren erregela erabiliko genuke. Behin polinomioa faktorizatu dugula, polinomioa deskonposaketaren biderkadura gisa adieraziko dugu. Ondoren, biderkadura bakoitza 0arekin berdindu beharko dugu eta azkenik emaitza adieraziko dugu. Hemen adierazitako guztia ondo ulertzeko jarraian adibide bat garatuko dugu. Laugarren mailako ekuazio hauxe ebaztea izango da adibide honetan egin beharko duguna. X ber lau, ken bost x ber hiru, gehi bost x ber bi, gehi bost x ken 6 berdin 0. Lehenik, polinomioa faktorizatuko dugu. Kasu honetan, polinomio honek ez du faktore komunik. Ez da identitate nabari bat. Ta ondorioz, polinomioaren erroak aurkitzeko Ruffiniren erregela erabiliko dugu. Ikusten duzuenez, bigarren mailatik gorako ekuazioen ebazpenak nola egin jakiteko, oso garrantzitsua izango da polinomioak nola faktorizatzen diren aurrez jakitea. Gogoratu, kanalean eskuragarri duzuela honen inguruko bideoa eta deskribapenean ere atxikita utziko zaizue. Ruffiniren erregela bidez polinomioa faktorizatzeko, lehenik polinomioaren gai askearen zatitzaileak identifikatuko ditugu. Gai askea -6 eta zatitzaileak hauek guztiak izango lirateke. Jarraian, zein zatitzailerekin lortzen den polinomioa 0 izatea ikusi beharko dugu. Kasu honetan, eta nik dagoeneko proba batzuk eginda ditudanez, badakit batarekin gertatzen dela hau. Baina, hau lortu ahal izateko gai askearen zatitzaile bakoitzarekin probatu beharko dugu. Bata polinomioaren ez ezagunean ordezkatuz, kasu honetan polinomioaren emaitza 0 da. Bat ber lau, bat. Ken bost bider, bat ber hiru, bost. Bat ken bost minus lau. Gehi bost bider bat, bost. Minus lau, gehi bost, bat. Gehi bost bider bat, bost. Bat, gehi bost, 6. Ken 6, 0. Jarraian, erroarekin polinomioaren zatitzailea definituko dugu. Eta gogoratu, zatitzailea definitzerako orduan, hemen daukagun zenbakiaren aurkako zeinua adierazi behar dugula. Hau da, gure kasuan batarekin lortu dugu polinomioa 0 izatea, ondorioz polinomio honen zatitzailea x ken bat izango da. Adierazi berri dugun polinomioen arteko zatiketa hau egingo dugu Ruffiniren erregela bidez, polinomioaren koefizienteak hemen adieraziko ditugu, hemen gure zatitzailea bata eta Ruffiniren bidez zatiketa burtuko dugu. Bideo honetako lehenengoa denez azkar azalduko dut. Bata jaitsiko genuke. Bat bider bat, bat. Minus bost, gehi bat, minus lau. Minus lau, bider bat, minus lau. Bost, ken lau, bat. Bat bider bat, bat. Bost gehi bat, 6. 6 bider bat, 6 eta minus 6 gehi 6, 0. Ondo egin dugun kasutan, azken zenbaki hau beti izango da 0. Hasierako gure polinomioa laugarren mailakoa zen. Beraz, hemen lortzen dugun polinomio berria, maila bat baxuagokoa izango denez, badakigu hirugarren mailako polinomio bat lortzen dugula.
bat koefizientea bider x berriru, ken lau x berbi, gehi bat x edo gehi x, gehi 6. Behin zatiketa hau eginda, polinomioa deskonposaketaren biderkadura gisa adieraziko dugu. Lortu berri dugun polinomio hau, bider gure zatitzailea, berdin 0. Argi dago, ekuazioan adierazi ditugun polinomioen biderkadura horietan, honako hau oraindik ez dagoela guztiz faktorizatuta. Prozesua errepikatu beharko dugu horrelako kasutan, polinomioa guztiz faktorizatu arte. Kasu honetan, biderkadai komunik ez du eta ez da identitatean abria. Ondorioz, Ruffiniren erregela erabiliko dugu polinomio hau faktorizatzeko. Gai askea 6 da eta 6aren zatitzaile guztiak adierazi ditugu. Jarraian, polinomioa zein zatitzailerekin bihurtzen den 0 kalkulatu beharko dugu. Kasu honetan, -1 ez ezagunean ordezkatuko bagenu, polinomioa 0 izango litzateke. Honekin, polinomioaren zatitzailea adieraziko dugu, gogoratu aurrez esan dudan bezala aurkako zeinuarekin adierazi behar dugula, polinomioen arteko zatiketa hau Ruffiniren erregela bidez egin dugu hemen lortzen dugun polinomio berria, aurrekoa baino maila bat baxuagokoa izango denez, hau 3. mailakoa zen, badakigu 2. mailako bat lortuko genukeela. Bat bider x berbi, ken bost x, gehi 6. Azkenik, polinomioa deskonposaketaren biderkadura gisa adieraziko dugu. Lortu berri dugun polinomio hau, bider ahaztu gabe lehen genuen zatitzailea, bider orain erabili berri dugun zatitzaile berria. Hemen lortutako polinomio hauek guztiak faktorizatuta daude? Printzipioz ez, izan ere, gogoratu polinomioen faktorizazioa lehenengo mailako polinomioak dauzkagunean bukatuko litzatekeela. Ekuazioa osatzen duen 2. mailako polinomio hau faktorizatzen jarraituko dugu. Gai askea 6, bere zatitzaileak adierazita, eta polinomio hau 0ra eramaten duen zatitzailea kasu honetan 2 da. Horregatik, polinomioaren zatitzailea -2 dela adieraziko dugu, aurkako zeinuarekin. Ruffinia montatuko genuke, polinomioaren koefizienteak hemen adieraziz eta hemen gure zatitzailea adieraziz, eta lortuko dugun polinomio berria, hemengo polinomio hau baino maila bat baxuagoko izango denez, lehenengo mailakoa izango da. X ken 3. Bukatzeko, polinomioa deskonposaketaren biderkadura gisa adieraziko dugu. Lortu berri dugun polinomioa, aurretik adierazi ditugun 2 zatitzaileak eta oraingo honetan erabili berri dugun zatitzailea. Orain bai, deskonposaketa honetan dauzkagun polinomio guztiak lehenengo mailakoak direnez, polinomio hau faktorizatuta dagoela esango genuke. Orain arte egin duguna lehenengo pausoa soilik izan da. Gogoratu, ekuazioa osatzen duen polinomioa faktorizatu besterik ez dugula egin. Jarraian, 2. pausoarekin jarraituko dugu. Polinomioa deskonposaketaren biderkadura gisa adieraziko dugu. Aurreko pausoan ikusi duguna. 3 eta 4. pausoak hemen adierazita dauzkagu. Batetik, biderkadura bakoitza 0arekin berdinduko dugu, hau da, x ken 3 berdin 0 egin beharko dugu, x ken 1 berdin 0 egin beharko dugu, x gehi 1 berdin 0 egin beharko dugu, eta x ken 2 berdin 0 egin beharko dugu. Hemen dauzkagun lehenengo mailako ekuazio simple hauek ebatzita, gure ekuazioaren emaitzak lortuko genituzke. X ken 3 berdin 0, x berdin 3 lortuko genuke. X ken 1 berdin 0tik, x 1 dela lortuko genuke. X gehi 1 berdin 0tik, x minus 1 dela lortuko genuke, eta x ken 2 berdin 0tik, x 2 dela lortuko genuke. Ondorio, zein dira gure 4. mailako ekuazio horren emaitzak? 3, 1, minus 1, eta 2. Bigarren mailatik gorako ekuazioen ebazpena nola burutzen den ikasteko, jarraian adibide batzuk garatuko ditugu. Adibide hauetan, polinomioa faktorizatzeko bide desberdinak ikusteaz gain, polinomioa punturen batean faktorizatu ezin denean, zer egin beharko genukeen ere ikusiko dugu. Jarraian adibide hau garatuko dugu. 3x ber 4, ken 12x ber 2 berdin 0. Lehenik polinomioa faktorizatuko dugu. Horretarako kasu honetan faktore komuna aterako dugu. Hasteko, monomioak deskonposaketa moduan adierazi ditugu,
eta hemen ikus genezake faktore komuna 3x berbi dela. Gainerakoa parentesi barruan adirazi dugu. Modu honetan geldituko zaigu, behin faktore komuna aterata polinomioa faktorizatuta. Nahikoa da, hasiera batean behintzatez, hemen daukagun polinomio hau bigarren mailakoa delako. Kasu honetan, hau identitate nabari bat da. Ondorioz, x berbiken 4 polinomioa modu honetan adieraziko dugu identitate nabaria garatuz. Behin polinomioa deskonposatuta, hau deskonposaketaren biderkadura gisa adieraziko dugu. 3x berbi bider x gehi bi bider x ken bi berdin 0. Azkenik, biderkadura bakoitza 0arekin berdinduko dugu, eta ondoren emaitza edo emaitzak adieraziko ditugu. 3x berbi berdin 0tik x berdin 0 dela lortzen dugu. X gehi bi berdin 0tik x minus bi dela lortuko genuke. Eta x ken bi berdin 0tik x bi dela kalkulatuko genuke. Ondorioz, ekuazio honen emaitzak 0, minus bi eta bi izango dira. Garatuko dugun hurrengo adibidea honako hau izango da. 3. mailako ekuazio baten ebazpena. Lehenik, honako polinomio hau faktorizatuko dugu. Hau egiteko Ruffiniren erregela erabiliko dugu. Gai askea bat eta honen zatitzaileak bat eta minus bat. Kasu honetan, polinomio hau 0ra eramango duen zatitzailea minus bat da. Ondorioz, gure polinomioa x gehi batekin zatituko dugu, eta horretarako Ruffini erabiliko dugu. Jatorriko polinomioa 3. mailakoa denez, hemen lortzen dugun polinomioa 2. mailakoa izango da. Jarraian, polinomioa deskonposaketaren biderkadura gisa adieraziko bagenu, lortu berri dugun polinomio hau bider zatitzailea adieraziko genuke. Polinomio hau guztiz faktorizatuta dago? Printzipioz ez. Hau 2. mailakoa delako, ikus dezagun zer gertatzen den. 2. mailako polinomio hau faktorizatzeko ere, Ruffini erabili beharko genuke. Biderkagai komunik ez duelako eta ez delako identitate nabari bat. Gai askea bat da, eta baten zatitzaileak bat eta minus bat dira. Bi zatitzaileekin polinomioa 0 den edo ez konprobatzean, ikus dezakegu ez dela ez batarekin eta ez minus batarekin 0ra eramaten polinomioa. Horrek zer esan nahi du? Polinomio hau ezin dugula gehiago faktorizatu. Eta ondorioz, gure jatorriko polinomioaren deskonposaketa biderkadura gisa adierazita honela geldituko litzaigukeela. X berbi gehi x gehi bat, bider x gehi bat. Jarraian, biderkadura bakoitza 0arekin berdinduko dugu eta emaitza adierazi beharko genuke. 2. mailako ekuazio hau berdin 0 eginda, ekuazio orokorra erabiliko genuke ebazpenean, baina erroaren barruan negatiboa ateratzen zaigunez, bide honetatik ez dugu soluzio errealik lortuko. X gehi bat berdin 0 egitean aldiz, x minus bat dela ikusiko genuke. Ondorioz, kasu honetan, ekuazionek emaitza bakarra izango du, minus bat. Hori posible da? Bai. Gogoratu, ekuazio bat 3. mailako baldin bada, izan ditzazkeen soluzio kopuruak 3, 2, bat edo 0 izan daitezkeela. Kasu honetan, soluzio bakarra dauka. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.